posible den ametsa itza aipatzen ez duen abesti bat betetzeko denak agian zertan eman duzu zure bizia bizitza erdigunean zalantzarenean jartzeko unean han izanen naiz. Maitasuna edo bai baina zein da gutaz kantatzeko ordaina bizitza erdigunean zalantzarenean jartzeko unean han izanen naiz. Itxuaren eskuaren pareko izan itxuaren eskuaren pareko izan
gabe gai izan bere gain izaterik gabe irten bide bat bada ez da izango hemen utzi gazteak bakarrik libre gauzak ez dira horrela gauzak horrela xe daude eta ez da gauza